taktoren bat, norbaitek eduki du? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi bat, Xamari. Bai, eta bueno, lurraldeka, pixka bat antolatuko ditugu. Gipuzkoakoak, gehienak hemengoak izango zeate pentsatzen dut, baina igual egingo dugu bizkaitarrak zen badiran, bestaldetik hasiko gea. Bueno, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10, 11, 12, 13, 14. Bizkaitarrak. Arabarrak? Lasai, lasai. Bakarra orduan. Naparrak ere badaudela edo, Naparrotik etorritakoak. Bat, bi, ezta? Bueno, eta beste guztiak gipuzkoarrak izango, zeate pentsatzen dut. Bueno, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamahiru, hamalau, hamabost, hamasei, hogeita hamabi batea zaizkin nahi, baina, bueno, bai, hor nun bai. Hogeita hamabi, bai. Bale. Bueno, bi ordu dauzkau, bi ordu eskaz, bada denbora, bada nahiko denbora, niri dagokit denborak ondo kudeatzea, zuen kolaborazioarekin eta kooperazioarekin beharrezkoa izango baita. Eta, bueno, saioaren bukaeran komentatuko dugu, lortu diran esku hartze honen helburuak, ala ez. Eta helburuak zeintzuk dira? Bueno, esan da bezala Pedro markatu du marko orokorra, ni muituko naiz, A-eremuan, esan da bezala, helburu dira, orduan, A-eremua, zertarako, noiz, oso kontutan eduki behar ditugu dimensioak, 5 dimensioa ditu A-eremuak, eta bueltak emango dizkiogu honi, gaina zuek egingo dezue zati hori. Eta hori bai, nola horretan, saiatuko naiz, hau izan dadila, ikasgela bat, nahiko sui generis izango da, jende asko gaude, baina, bueno, ingo dugu halako simulazio bat. Eta gaina laiztera hasiko gea, taldeka jarriko gea lanian, en fin, esaten den bezala, predicar con el ejemplo, ezta? Ikasketa kooperatiboa zaigea, en fin, elitzake oso ondo egongo, ni transmisioa erabatekoa egitea. Nire esku hartze zuzena, motza izangoa, hasieran, bukaeran, eta bitartean, denok lanian haituko gea. Egile esan ez dakit ordainduko diaten gero, ala ez, enteratzen badira zer egiten nahi naizen, baina, bueno, horrela egituratu dute saioa, bai? Begibistan eukizazu hemen esedez helburua, gero pixka horrelako elkar jartze bat egiteko, eta esateko, bueno, lortu dugu edo ez, en fin. Hau da, esaten izuena, errepikatzen den diapositiba, Pedrok erakutsitakoa, ezta? Bakarriken markatzeko, zeta nahi iruditzen zait, behin baino gehiagotan asalduko zaigula hau. Hemen muituko naiz, A-eremua, eta A-eremuak erakartzen digu guri hitz bakarra, eta da kolaborazioa, kohesioa. Taldea kohesionatu egin behar dira, lanean hasi aurretikan. B-eremua, errepikatzen dute pixkat egituratzeko. B-eremua izango litzateke egitura kooperatiboak erabiltzea zertarako, edukiak barneratzeko. Bai, hau da, ikasteko kooperatu. Eta C-eremua izango litzateke ikasketa kooperatiboa B-are konsideratzea eduki bat. Hau da, kooperatzen ikasi. Esplikatzen naiz? B-eremua ikasteko kooperatu eta C-eremua, konsideratu oire eduki bat. Eta kooperatzen ikasi. Bueno, hemen muituko naiz, nire esku hartze honetan. Atzaldian, Jose Luis eta Jesus Mari beko eremuan arituko dira, eta Bilar Maribi zekoan. Bueno. Egitura. Esku hartzaren egitura, sarrera teoriko bat, oso sarreratxo motza izango da, nik uste ez dela gehiago behar. A-eremuko dimensioa berriro errepikatzen dez, ikusiko dugu, A-eremua aztertzeko garaian 5 dimensio, 5 azpi atal kontutan hartzen dira.
ikusiko ditugu zeintzu diran. Hirugarrenean, talde lana, egingo dugu, momentu ailatzen denean, komentatuko ditugu pauso horiek, zede pixka muitu inbeharko zeate, elkar jartze bat, laugarren puntu bezala, eta halako laburpena edo bukatzeko. Bai? Orduan ere jario motz honekin hasiko naiz. Bueno, ikasketa kooperatiboa. Bai, atzekaldean balio batzuk badaude, hitz egiten dugu solidaridadeaz, hitz egiten dugu desberdinak diren hoienganako errespetuaz hitz egiten dugu. Orduan hemen balio batzuk inplizitoak badaude, ezta, hartuta. Gaina, kontutan hartu behar dugu, gure hezkuntza sailak definitutako 5 ildo estrategikoak baditula, eta bat da hain zuzen ere aniztasuna. Bestenganako errespetua, aniztasuna oso gauz potoloa da, ezta. Hau da, ikasketa kooperatiboa oso ondo uztartzen da, oso ondo eskontzen da hildo horrekin. Bada beste hildo bat ere, dela Pedrok aipatu ditun, oinarrizko kompetentziak. Hor badaude 4 zeharkakoak, lan kooperatiboaren bitartez oso ondo lantzen direnak gaina. Eta pixka bat, esperientzia pixka bat badaukau gu aholkulari bezala, eta hemengo irakasleekin baieztatu izan degulako betetzen dela hori. Osea, gure hezkuntza sailarekin oso ondo txertatzen da guzti jau, ikasketa kooperatiboa, hain zuzen ere IKKI, Jaurlaritzak, hezkuntza sailak markatutako 5 ildo horiekin. Badakizu zein diren 5 ildo estrategikoak, aterako altzaizkit. Lehenbizikoa da eleaniztasuna, bigarrena da sarezkuntza deitzen da, baina dauka zerikusirik IKT-ekin, IKT-ren erabilerarekin, aipatzen dizuet bakarrik. Hirugarrena da aniztasuna, nik aipatu detena. Laugarrena da oinarrizko kompetentziak, eta 5garrena da bikaintasuneruntz. Berrikuntza, eta hori dira 5 ildo, hola esan da, dida batian esan da. Bueno, orduan, hau ez da jaiotzen modu abstrakto batean, baizik eta, bada hor toki abonatu bat. Bueno, ni bigarren hezkuntzakoa naiz. Eta askotan gertatzen zaigu, hau da pixka bat, mea kulpa bat kantatzen deten, hemen. Gertatzen zaigu, IKKI abian jartzeko garaian, pasatzen gehala berriro, berehala, B eremura. Orokorrean nahi naiz, orokorrean, norbaitek esan dezakeizu, nik ez dut egiten. Baina orokorrean ez diogu denbora gehiegi eskaintzen A eremu honi. Esaten dugu, ingo dugu kohesionatu, pare bat dinamika, pare bat teknika pasatzen ditugu, eta berehala pasatzen geha B eremura. Goatzen zeate, B eremua zen, zerbait ikastea, ikasketa kooperatibaren bitartez. Berehala pasatzen geha, ontala. Nik uste lehen hezkuntzakoak denbora gehiago eskaintzen diote honi, orokorrean. Orduan, askotan hasten geha, gutxi landutako lurretan, hau da, gure ikasgela daukau egituratuta normalian launakako taldetan, oinarrizko launakako taldetan, hasten geha B eremuarekin, eta askotan ze gertatzen zaigu, B eremutik A eremura berriro bueltatu inbergeala. Fikatzen naiz? Ez da hain sekuentziara izaten A, B eta C. Ez da txarra, baina batzutan oso harin pasatzen dugu. Orduan betik pasatzen geha ara berriro, edo fetik ara. Bueno. Eta zergatik gertatzen zaigu hau, edozein modun, ez dakit edozein modun, edo gehiegi pentsatu gabe, taldekatzen ditugulako, egiten ditugulako oinarrizko taldeak. Guatzen zeate Pedro pasatako oinarrizko taldeak osatzeko irizpideak, hartzen genuela, nahi ja oso ondo guatzen, zirkulo bat, hiruki bat, eta 2 lauki. Hoi normalian, azten geanean, egiten dugu berehala konturatzen geha, normalian, igual ez dagoela oso ondo, edo indaitekela beste modu batean, berriro berrantolatzen ditugun taldeak, hau nahiko normala izaten da. Nahiko normala izaten da. Eta gaina komentatzen dugu, horrela egin nun, eta gaizki atera zaite, edo ez zaitu oso ondo atera, zergatik ez duzu biltzen hau, enfin, ikasgela bateko, irakasleen arteko elkarrizketak izaten dira hau. Orduan, eman behartzaio importantzia hori, kohesioari, benetan.
taldea, esaten dugunean, kohesioa taldea prestatu egin behar da, lankidetzarako klima egokia sortu behar da, ikasleak konturatu behar dira, daudela talde batian, talde baten kideak diela, partenentzi sentimentuei eduki behar dute, poliki-poliki, talde kontzientzia areagotu, hoi da, gehien bat kohesionatzea. Pedro, aipatu dizue, hemen azaldutako guztia, nik ez dakit zehatz mehatz nun, baina web horrian iongo dela, eta aprobetxatzen dut hau komentatzeko, bale? Bueno. Epe. Bueno, aipatu dizuet, AREMUarekin denbora eskaini behar diogula, baina limite bateraino ere. Baina aipatuko dizuet beste muturra, bai, eskaini behar zaio, baina momentu konkretu batean hasi beharko gea BREMUarekin, hasi beharko gea CEREMUarekin, ezta? Ez dugu denbora gehiagire pasatu behar AREMUa lantzen, eta irudituko zaigu, gure ikasleak ez diela beharraina inoiz kohesionatu. Bale? Orduan, bai, denbora, baino bestaldetik pasagabe. Eta Xabier, zer da hoi pasagabe? Zer da espresioi? Bueno, bakoitzak ikusiko du pixka bere ikasgelan, ezta? Bai? Bestela ez dugu inoiz lankidetzan aritzeko prest ikusiko gure ikasleak. Bueno, nun, noiz eta nola landu taldearen kohesioa. Egia esan, honekin, orain dela ni behintzat 4 urte, hasi ginean, Ordiziko berritzegunean, ikusten genuen ikasketa kooperatiboa gehien bat ikasgeletan. Eta bigarren hezkuntzakoan naizenez, ikusten nuen gehiago arloetatikan. Baina hau da oso ikuspuntu, murriztatzailea. Ikusiko ditugun AREMUko teknikak, egiturak oso onak dira tutoretzan lantzeko. Bai noski ikasgelan ere, bai arloan eta lehen hezkuntzan ere. Gelako batzarrak, gelako bilerak egiten dienean, gelan zerbait gertatu denean, liskarra bat, gatazka bat gertatu denean, eta gero horri buruzko hausnarketak egiteko garaian, izan ziteken tutoretza orduare, hoi. Hau da, ez bakarrik irakaslea zerbait esplikatzen duenean, beste eremu batzuk ere badaude. Eta ni aitortu beharra daukat, hasiera batean, bakarrik arloetan ikusten duenik. Gero esan zieten, Xabier, eske honek balio du eta efektibamente gero konturatu geha eta aplikatu dugu beste zenbait eremutan. Bai? Ikastetxeak hartzen duen beste eremutan. Eta aipatzekoa da ere, gure lan egiteko moduan ere oso kontutan hartzen du behintzat gure berritzegunean eta nik uste berritzegune guztietan gero eta gehiago. Horrela lan egiten dugu. Hau da, egitura kooperatiboak, A-koak, B-koak, gero eta gehiago erabiltzen ditugu. Etengabe gaina, goatzen naiz, ikasturte honetan zuzendaritzakin bilerak egiten ditugu eta horrelako teknikak erabiltzen ditugu. Saiatzen geha baita ere gure predikarkoen ejemplo esaten den hori. Bai? Beraz, esan dezakegu, arlo guztietan erabil ditzakegula, baita lan munduan ere. Bueno, nik uste denok eukiko ezuela horritxo bat, ez da? Bai, ez da? Bueno, kokatu zaitezte mesedez, gehienak irakaslea zeate, okerrez bana. Bueno, pentsatu zazue zuen ikasgela batian, zeta AREMUa lantzen hasteko ezin geha hasi, abstraktuan. Bueno, ez, pentsatu zazue zuen ikasgela batian, eta kontutan hartu zazuen esedez, horri hontan azaltzen diran aldagaiak, irakurriko ditut, aldagaiak. Hasiera batean, aipatu dizkizuet barkatu dimentsioak. Dimentsioak horiek dira. Hemen daude modu batean formulatuta eta atzekaldean beste modu batean. Bai, aprobetxatu dut folio berdina, bi gauza jartzeko. Orduan, hau izango litzateke hasiera batean zuen ikasgela baten diagnosi, halako diagnosi bat egiteko
baliogarria den tresna bat, txantiloi bat. Bai, irakurriko dizuetola ez dara, baina ezkerraldetik hasiko naiz, bat puntua, hau izango litzake lehenbiziko dimensioa. Eta berriro eskatzen dizuete kokatzeko, pentsatzeko zuen ikasgela batean, zuen ikasleengan. Ikasleen parte hartze maila oso desberdina alda, ez gehiago segituko, Bueno, gertatzen da, bai, ez gertatzen da, izango litzateke hemen maila desberdina izatea. Hoi gertatzen da, ala ez, esplikatzen naiz. Lehentasuna gero, izango litzateke bat bi hiru, teknikak eta egitura pasatzeko. Eta urrengo zutabea daukazue proposaturiko taldeko jarduera edo dinamika. Oraindik ez dituzu ezautzen. Horiek dira hain zuzen ere, orain ezautuko dituguna, alegia. Bigarren dimentsioa izango litzateke, harremanak ez aldira beti erresak ikasleen artean, batzuk marginatuta, baztertuta, eta abar adina baloratu gabe sentitzen dira. Importantea, ez da? Eta askotan gertatzen zaiguna, irakaslea bezala. Hirugarrena, ikasle arruntek eta urritasunen bat dutenek kontaktu gutxi dute elkarrekin. Gauz bada, erlazio ona edukitzia beste ikaskide normal, ikara ematen ditu hori esatea, gakoen artean normalekin, eta normalean beste erlazio tipo izaten da, bestelako ikaslekin, ez da? Bat lau, ikasleen artean jarrera individualistak edota lehiakorrak gailentzen dira. Pedrok aipatzen zuna, individualista, lehiakorra eta kooperatiboa. Eta bosgarrena, oro har, ikasleek ez aldute talde lana baloratzen, hau da, ikusi behar dute balio bat dula. Orduan, galdera, dimensio hauek direla eta egiten da horrelako diagnostikoa. Seguru asko, batek importantzia emango lioke ikusita bere ikastaldea, bosgarren puntuari, bosgarren dimensioari edo lehenbiziko edo hirugarrenari. Buelta ematen badiogu, formulatuta daude dimensioak beste modu batean. Eta nik uste hemen argiago daudela. Ezkerreko zutabean daukau bat. Gelako ikasle guztien parte hartzea eta erabakiak adostasunez hartzea. Ikusten duzue redakzio tipo diferentea dela. Bigarrena, elkar ezagutza eta harreman positiboak eta laguntasunekoak gelako ikasleen artean. Hiru, elkar ezagutza eta harreman positiboak eta laguntasunekoak ikasle arrunten eta urritasunen bat edo jatorri kultura desberdina dutenen artean. Ikusten duzue dela aurreko hirugarrena, baina beste modu batean idatzita. Lau, taldean lan egiteko gogoa eta talde lana egungo gizarterako gauza garrantzitsutzat eta lan individuala baino eraginkorratzat hartzea. Hau da, konsideratzea aldute lan taldean egiten den ekoizpena lan individuala baino hobeagoa dela, edo ez. Eta bost, solidario izateko gogoa, elkarrekiko laguntza, desberdinantasunekiko errespetua eta bizikidetza. Horiek dira bosta. Orduan, zein izango da saioaren ondorengo pausoak, zeintzuk izango dira. Lehenbiziko dimensioaren eskubian daukazue hitz batzuk talde nominala, egiten diazue, esplikatzen naiz, talde nominala gaina, dago intensifikatuta eta handigoa. Talde nominala, bi zutabeak, elurbola, iritzi kontrajarriak, horiek dira lehenbiziko dimensioa lantzeko egiturak. Danak ez ditugu landuko, bakarrik landuko dugu talde nominala. Hau landuko dugu. Beste guztiak eta beste guztien azalpenak egongo dira ilota dagokion web toki hortan. Bigarren dimensioa dela eta bi teknika, bi egitura barkatu landuko ditugu. Maleta da lehenbizikoa eta bigarrena da itua eta diana. Hau da, itua eta diana bata, motza dira, simplea dira, orduan iruditu zitzaidan, bi landuko ditugu hemen. Hirugarren dimensioa, beste bi, lehenbizikoa da, lagunen zirkuloak eta barkatuko diazue, baina gaur konturatu nahi hemen gaizki daukatela idatzita, lankidetza kontratuak. Baina ez neukan denbora aldatzeko eta horrela utzi barkazazue. Laugarrena, hemen landuko dugu lurralde urdina, eta ikusten dezuen bezala, badaude beste zenbait egitura.
kezite bai talde lana, bai ala ez, nire lanbiderik gogokoenak, eta bar, eta bar. Eta bosgarren puntuan koloretako mundua landuko dugu. Bai, bada, baina lortuko dugu guzti jau egitea, zaten nik gutxingoet, benetan zuek egingo ez egiten bat, hemen lana. Hoie dira aipatutako dimensioak, dimensio bakoitza lantzeko erabiliko dugun egitura, eta bosgarrena, bai? Bueno, lan prozedura zein izango dan? Bueno, nik uste dut momentu importantea dela. Zeta gure ikasleekin egitura bat esplikatzeko garaian, beti gu behintzat ordizin deitzen diogu konsignak ematen diogu. Esaten diogu, bueno, intzazue jarri zaitezte horrela, eta horrela, eta horrela, eta gero ingo dugu beste hau. Baina nahi behintzat, askotan gertatzen zait, ikaslea jartzen direla, baina gero galdetzen diate, Xabier, baina nola esan duzu, nahiz oso ondo esplikatu. Hau da, konsignak eman behar dira argi eta garbi. Ez bakarrik eremuan, eremu guztietan. Bai? Bueno, orduan, erabiliko dugu teknika bat. Eta egite zautzen dezuen edo buru hausgarria, puzzle baita deitzen da, nik uste, nahiko baditula urteak, hau da erabiliko duguna. Zertarako erabiliko dugu buru hausgarria? Erabiliko dugu eremuko egitura horiek bereganatzeko. Esplikatzen naiz, zer da bereganatu behar duguna? Talde nominala, maleta, koma, itua eta diana, lagunen zirkuloak, lankidetza kontratuak, hoik bereganatu behar ditugu, ikasin behar ditugu, nola baita esateko. Bai, hoi izango da gure edukia. Zeinen bitartez ikasiko ditugu? Bueno, ikasiko dugu teknika horren bitartez. Teknika hau da B eremuko teknika. Erabiliko degulako kontenido bat, eduki bat, barneratzeko. Eta edukia dira hauek hain zuzen ere. Esplikatzen naiz? Seguru, galdetu dira zuen lasai, Hau da B eremukoa, baina zertarako A eremukoak ikasteko. Bale? Bueno. Ordu, nik jaia hemen proposatuko nizueke, baina nahiko gela hundila daukau, proposatuko nizueke bosnaka jartzeko. Pedrok esaten du, eta alaxe da, normalian launak lan egiten dugula. Baina, nik bosnaka esaten dizuet, bost dimensio daudelako. Bere ala ikusiko duzu. Ordu nila, planteatuko nizueke, mesedez, bosnaka jartzeko, eta hau izango da zuen oinarrizko taldea, talde egonkorra. Hau da, ikasle batean egongo bagina, orain jarriko gehan bezala, horiek lortuko lukete oinarrizko taldeak, alegia. Bai? Bueno, orduan, jartzen bazeate bosnaka, pasatzen dizuegu postit bat, eta zenbatu zaitezte. Bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, bai? Bakoitza zenbaki batekin. Ez dakit, bosten multiploa eukiko dugun ala ez, baina, bueno, moldatuko, zerbait zobratzen, personaren bat zobratzen bada edo, bai? Orduan, jarri zaitezte mesedez, bosnaka, gutxi gora, baina gero goatu zaitezte nola jontzeaten guain, bai? Nik argi da. Barkatu, Xabier, barkatu. Dinamikak, eremukoak dinamikak dira. Bai, arrazoi duzu. Guzti hori gertatzen zaigu, baina ni zuri entzuten dizudenean gehiago konturatzen naiz.
Vale, eskerrik asko. Bueno, esaten nun identifikatuta daudela ia taldeak, eta talde horiek direla oinarrizko taldeak. Vale? Eta denboran irauten duten talde horiek hauek dira, hain zuzen ere. Bueno, buruhausgarria. Orain, bilduko gea beste modu batean. Bat, Jo Xabier, esango dut, Jo Xabier, ez dargatikan esan, ez tezu esan hasieratik hau, bueno, visualizatzeko zein dan oinarrizko taldea eta gero bueltatzeko horrea. Bai? Orduan, bilduko zeate batekoekin, bai, bikoekin, noski, egongo dira bateko talde bat baino gehiago. Ez dakit, ez dakit, 75, entre 5, 15, igual 3, ez dakit, gutxi gora bera, 2 edo 3 edo 4 batekoak, beste hainbeste bikoak, beste hainbeste 3koak, bai? Eta horiek izango dira aditu taldeak, esperto taldeak. Zergatik? Bueno, pentsa dezakezuen bezala, bat taldeetan ze landuko dute? Landuko dute talde nominala. Bai? Esaiazu, nik uste kontzeptu horreza dela, baina esaiazuela sai, talde nominala. Bi taldeetan ze landuko da? Maleta eta itua eta diana. Hau da, bi taldetan egongo zeatena, espertoak nolabait esateko bihurtuko zeate teknika horietan. Bai? Eta 3, 4, eta 5, eta 5garrenekoak landuko duzue koloretako mundua. Bai? Errepikatzen dizue berriro kontestualizatzeko egitura guzti horiek dira A eremukoak, kohesioa lantzeko, kohesioaren aldagai bat edo bestea lantzeko, dimensio bat edo bestea lantzeko. Bai? Egongo gea denbora hartuko dugu hau egiteko, 20-25 minutu, talde espertoetan, aditu taldetan, eta gero noski ze ingo dezue. Bueltatu oinarrizko taldeetara. Honea, 2, 3, 4, 5 hortara. Eta bakoitzak, esperto bakoitzak zer egingo du. Besteei agertarazi, azaldu, ikasi duna. Bai? Bai, oseak, joan, etorri egingo dugu. Eta berriro bueltatzen zeatenian, beste 20-25 minutu emango dugu. Eta horrela nik gutxiko egiten dut, eta zuek gehiago. Hau da, eta aigea pixka bat simulazio, ikasgela baten simulazio nolabaitekoa egiten. Bai? Eta bukatzeko, honeaino konsigna argi? Bai? Bueno, bukatzeko orduan, esperto taldean jartzen zeatenian, osea, berehala, landuko dugu, ez du nola nahi landuko egitura. Ikasiko du egitura beste teknika erabiliz. Hau da, buruhausgarria badakigu. Hemen zaudezte, biltzen gea, eta gero berriz bueltatzen gea. Hoixe da. Baina, esperto taldean gaudenian, beste teknika bat sartzearren da. Nola landuko dugu teknika hori? Bueno, landuko dugu irakurketa partekatua eren bitartez. Haure da, B eremuko teknika bat. Irakurrengo izuet. Oso motza da. Bai? Eta gero, zalantzak egongo balira, galdetuko jazue. Gaude esperto taldetan, irakurketa partekatua. Taldekide batek lehendabiziko paragrafoa irakurriko du. Emango dizuegu, barkatu. Taldekide batek lehendabiziko paragrafoa irakurriko du. Gainerakoak oso adi edon beharko dute. Kontuz, hemen ezin trampa, zatik irakasleak egiten dugu trampa. Bakoitza baldin badauka, horria zer egiten du, batek irakurri eta beste irakasleak ere irakurri. Eta gauza da, irakurtzen duen horri entzutea. Bai, ez zuek irakurtzea, baizik eta irakurtzen tokatzen zaion horri erantzutea. Gainerako oso adi, errepikatzen dut, oso adi egon beharko dute. Izan ere, urrengoak, nahi dezuen sentidoan, urrengoak aurreko kideak irakurritako azaldu
edo horren laburpena egin beharko du. Nik irakurtzen dut. Paragrafo bat. Nere aldamenean dagoenak laburtu egiten du. Bai, horreaino iritsi gea. Eta beste bi partaide, beste hiru, kasu honetan, beste bik zuzena edo okerra den esan beharko dute. Ados nao, zure laburpenarekin, edo gehiago matizatuko nuke, nabardura gehiago jarriko nioke, honi, edo beste honi, edo beste honi. Bai? Ados? Batek irakurri, besteak laburtu, eta gero, eztabaidatu. Eztabaidatu. Hurrengo paragrafoa, bueno, laburpena eindunak irakurtzen du. Bere aldamenekoa laburpena. Eta beste bilak, eztabaidatu. Bueno, beste bilak esaten denean, beste bilak hitz egiten dute, baina laurok hitz egin behar dute. Vale? Eta hola rotatibo bat egiten dugu. Eta azkenian, lortu behar dezue, egituraren inguruan, ekoizpen adoste taldekoa. Ez bate pentsatzen duna eta beste pentsatzen duna. Baizik eta hor, ekoiztu behar da taldeko zerbait. Esplikatzen naiz, taldeak, hau ulertu du egitura honi buruz. Eta hau da taldeak ulertu duna. Taldeko ekoizpena, taldeko produzioa dago. Daukazu zalantzaren bat edo, lasai galdetu, nahi gehiago kostatu zitzaidan lehenbizikoan ulertzia, Bueno, orduan, bajarri zaitezte mesedez, nahi dezuen bezala, batekoa bital, eta dokumentazioa pasatzen dizuegu. Bale? Egitura teknikak. Bueno, iruditzen bazaizue, igual, badakizu zeingo dugun, batekoak jarri zaitezte hemendikan, bai. Hoi falta izan zait, ez da, batekoak hemen. Bikoak hemen, adibidez. Hirukoak pixkat atzeago, hirukoak. Iruditzen bazaizue, laukoak hemen, eta bostekoak hemen aurrian. Bai? Bat, bi, hiru, lau eta bost. Batekoak. Batekoak. Hemen batekoak. Bai. Maleta... Zer bizko bat? Maleta eta itu eta diena, bi. Hau da bi. Bai, lagunen zirkuloa, hiru. Pedro, hiru. Lurralde urdina, lau. Jose Luis, bai, bost. Laukoak hor daude. Bueno, bikoak hor. Ez, bikoak hor. Bai. Bueno, segundo bat emango jazue. Batekoak. Bai, itxengo dago, lasai, bai.
Bueno, segituko dugu? Emango dugu ondorengo pausoa? Bueno, hemen zaudezte batekoak, baina hemen ez da talde bakarra. Bosnaka zaudezte. Bosnaka zaudezte, bai. Igual dio, baina bosnaka jarri zaitezte. Bale? Bikoak berdin, denok ez dezue osatzen talde bat. Osatzen dezue, ez dakizen bat talde, baina bakoitza, 5 lagunekoa. Bai? Bale? A ver, zuezeate bikoak, bueno, banatu zaitezte, 5 edo 5, 6, hor nun bait. Bale? Parka? Ez, lau ez, ati gero bakoitzak esplikatu behar du bere oinarrizko taldean. Eta laukoa baldin bada... Oain berdin dio, bai, berdin dio, bai. Oain bai, momentu honetan bai. Zueseate, irukoak, bale, eta zaudezteia, bale, konforme, bai. Barka? Bai. Bueno, importantena da pixka bat, egitura nolakoa den jakitea, bai. Eta zuez zaudezte 5, ba oso ondo. Bale. Eta zuezeate, 4 taldeko, eta 4 azkozte, oso ondo. Vale. Jarraitu lau bost. Vale, bueno. Bai, utziko dut. Bai, pello. Ez, bakoitzak zuei tokatzen zaizu talde nominala. Ba, esan da bezala, irakurketa partekatu egin behar dugu. Batek irakurtzen du paragrafo bat. Pello, zuk paragrafo bat irakurtzen duzu. Zuk, adibidez, edo zuk, egiten duzu laburpen bat. Eta gero, adosten duzu denok, zuk adostutakoa. Bueno, zuk laburtutakoa. Ondorengo pausoa. Ez, batek paragrafo bat. Gero, zuk irakurtzen duzu bigarren paragrafoa. Zuk egiten duzu laburpena eta denon artean adosten duzue. Gero, zuk 3. paragrafoa gutxi gora bera irakurtzen duzu. Zuk laburtu eta denok adostu. Eta 21 minutu. Irutzen zaizue? 20 minututan. Bale? Guain, momentu honetan bakarrik norbaitek irakurtzen du, besteak egiten du laburpena eta besteak adostu, Zuten zaizuen, aldakizu?
problem moving out and on your way. But could you leave a little love? Why you wanna take way more than half of what we made? Would you please leave some? I wonder what you'll do when the heat starts coming down on you. You took me for granted like I'd always be around. Would you live free on me? You didn't worry about tomorrow like tomorrow would never come. But it's a here today. I wonder what you'll do when the heat starts coming down on you. I wonder how you'll be when you feel those bittersweet memories. Well, you like taking chances while I like to play and safe, 'cause it's a little scary these days. You want for something new, 'cause there's no thrill in staying true, but I feel it's safer that way. I wonder what you'll do when the heat starts coming down on you. Because you really think it's what you need while you're leaving me behind. You try to stay in focus, but that smoke gets in your eyes and it's making you blind. I wonder what you'll do when the heat starts pouring down on you. How you'll be when you feel those bittersweet memories. Come a day when you lose everything you take and you'll be all alone. Every piece of life and every bit of love you made won't count for nothing anymore. I wonder what you'll do when the heat starts pouring down on you. So long I can't even think of no one else ever taking your place. I don't wish no bad on you, but you brought it on yourself. Look what you have done to me. Wonder what you'll do when the heat starts pouring down on you. How you'll be when you feel those bittersweet memories.
Еду за солярой. Я простой водила, но мне очень повезло. Я тебя догнал на трассе и поцеловал в крыло. В тачке ты сидела, блонди из моей мечты. Сразу понял, не уйти мне от своей судьбы, а ты? Я девчонка супер, я танцую в модных клубах. Я гоняю фуры и вожу навоз на клумбы. После вернисажа посещаю я театр. Я веду в Караганду свой рефрижератор. Еду за солярой и буксую в глине. От такой работы закипает кровь. Еду я в солярий и по магазинам. Разные заботы, но одна любовь. Пахну гарью и мазутом даже из-за двери. Я тебя своим считаю прирученным зверем. Я иду на тяг под горку где-то под мясом. Выжимаю 200 с лишним по Садовой спаска. Я лечу без тормозов от Питера до Фиников. А я отрываюсь, я на Кипре под инфинити. Валиваю коксу от Москвы до Бреста. Ну как так оказалось, что я твоя невеста? Oh, no! Еду за солярой и буксую в глине. От такой работы закипает кровь. Еду я в солярий и по магазинам. Разные заботы, но одна любовь. Еду за солярой и буксую в глине. От такой работы закипает кровь. Еду я в солярий и по магазинам. Разные заботы, но одна любовь. Еду за солярой и буксую в глине. От такой работы закипает кровь. Еду я в солярий и по магазинам. Разные заботы, но одна любовь. She's a dame that likes to make money fast. Only got time for dough and no laughs. All the boys swoon, they want more. Little do they know she's a certified whore. No time for love, no time for wine. Give me a cigarette, now ain't that nice? Can't stick around for too long. Cops on my trail, gotta hurry home. No time for love, no time for wine. Give me a cigarette, now ain't that nice? Can't stick around for too long. Cops on my trail, gotta hurry home. Cops on my trail, gotta hurry home. Get her in bed, you best not fall asleep. Eta ematen dio garrantziaren arabera, handiago edo txikiago. edo normalian gehiago. txikiagoak jarriko dituzu kanpoaldean. Hori da. Eta importantena barrualdean. Bai. Hoxe, hori behar da. Bai, Bakoitza baina bere... hori da, baina gero behin hori egin da, Bai. proposatzen da esaten da hori, gauden taldekide kopuruaren arabera, zirkuloa banatzea.
esaten dago, adibidez, lau taldekide bagara, banatu etxau lautan. Bai. Da zeiten dago, bakotxak bere zirkuloaren banaketa? Hoxe. Eta gero hemen proposatzen da bena, gero hemen esaten dau, da gero, ipiniko huela gure zaugarririk onena eta gure zaugarririk txarrena, da hori sortzau. Ba, bueno, egin dezakezue batian jarri, berri, nik hemen egingo nuke, ez mantendu dena batian, baizik eta zuri egin, eta gero bakarrik hoi eztabaidatu. Eta ikusi zer da zuretzat, bai, nik uste baiet. Bai, zatik, saiatu izan geanean hoi egiten beti liatu ingea. Bai guk eta bai irakasleak, Orduan, bakoitzak, eta gu, bai. Orduan igual bakoitzak egin berea, eta partekatu, bai. Azken finean da taldea kohesionatzeko, ez begibistatik ez galdu hori. Eta, bueno, zu jakin duzu nolakoa da nau, bai, guzti joi partekatzeko. Bai. Duda batzuk dazkau, ez? Bai. Helburua analizia bakarrik da, ez? Jakitea. Lagunen zirkuloak da, bai, hau da, zein dira zuretzat persona importantenak erdian jartzea, ezta? Bai. Ikasleak beak hausnartzea... Bai, helburua da ni HPB-ko ikaslea baldima naiz, hau da, premia bereziko ikaslea baldima naiz, seguru asko, nik erdian jarriko ikut, hor esaten duna, ez dakit, ambulantzia, bai, autobusak gidatzen duna, txoferra edo, hori izango da netzat importantena, baina zuretzat izango da, hau, importantena, hori visualizatzea. Bai, eta hori, paperriek ere hartzen duenean, bakoitzak egiten duenean, edo irakaslean hartu baina, edo denon eskura jarri, edo horrelako zerbait. Azken finean, helburua da elkar ezagutzea. Zuek lan egingo ezuek, hau da oinarrizko, bueno ez, hau da adituen taldea, baina gauza izango litzatzeke gero denok ezagutzea. Hoi da helburua, besterik ez, ondo ezagutzea. Igual nahi ez dara, irakaslean informazio iturri gisa ere, irakaslean aztertzeko... Gehiago ikasleen arteko informazioa, elkar ezagutzea, gehiago. Urritasunezko esate daunean zezan nahi dugu, zailtasuna... Ba, igual nik gorra naizela, adibidez, edo erren naizela, edo Down sindromea daukatela, pentsatu behar da, hau inklusiboa dela. Eta alden neurriraino behintzat urritasuna dituzten ikasleak besteekin egon behar diela. Alden neurriraino. Bale? Osa, que orduan planteatu gara, denen aurrean komentatu dago, behik ere jakitazaten izena dagoela. Hoi da, bai. Ez bilature historia gehiago honi, bai. Bueno, barkatu. Iruditzen zaizue ja adituen talde, etapa honi bukatutzat emango diogu, eta jarriko zeate mesedez ja zuen oinarrizko taldetan, eta bakoitza badaki zer egin beharko duen, ezta? Etzate mugitzen zuen. Ez dago prestatuta, ez da? Ez dago prestatuta hola lan egiteko. Taldeka. Gaizki da hola.
berea kontatu. Bakoitza berea kontatu. Bost zaudezte, bueno, az zaitezkete batetik, bat, bi, hiru, lau, bost. Eta listo, bai. Hemen ez du erabiliko teknikaren bat edo, bakoitza konta dezala berea, besterik gabe. Wake up with pockets not so deep. Run and you'll never find why this moment's love's on your mind. No time for love, no time for wine. Give me a cigarette, now ain't that nice? Can't stick around for too long. Cops on my trail, gotta hurry home. No time for love, no time for wine. Give me a cigarette, now ain't that nice? Can't stick around for too long. Cops on my trail, gotta hurry home. Cops on my trail, gotta hurry home. Her looks could kill, they serve as bait. Her eyes pierce through you, you question your faith. No time for love, no time for wine. Give me a cigarette, now ain't that nice? Can't stick around for too long. I trail, gotta hurry home. No time for love, no time for wine. Give me a cigarette, now ain't that nice? Can't stick around for too long. Cops on my trail, got to hurry home. Cops on my trail, got to hurry home. See the magical circle tattooed on my ankle. I only need to touch it when it beats me down. Trade on me, my power's amazing. There's a mystical drawing somewhere in my notebook. Something about love, something higher than you. Don't even think I'll tell you my secrets.
starts a coming down on you. You took me for granted like I'd always be around. You live free on me. You didn't worry about tomorrow like tomorrow would never come. But it's a here today. I wonder what you'll do when the heat starts coming down on you. I wonder how you'll be when you feel those bittersweet of memories. Well, you like taking chances while I like to play and safe, 'cause it's a little scary these days. You want for something new 'cause there's no thrill in staying true, but I feel it's safer that way. I wonder what you'll do when the heat starts coming down on you. Because you really think it's what you need while you're leaving me behind. You try to stay in focus, but that smoke gets in your eyes and it's making you blind. I wonder what you'll do when the heat starts pouring down on you. How you'll be when you feel those bittersweet memories. Come a day when you lose everything you take and you'll be all alone. Every piece of life and every bit of love you made won't count for nothing anymore. I wonder what you'll do when the heat starts pouring down on you. So long I can't even think of no one else ever taking your place. I don't wish no bad on you, but you brought it on yourself. Look what you have done to me. Wonder what you'll do when the heat starts pouring down on you. How you'll be when you feel those bittersweet memories.
Еду за солярой. Я простой водила, но мне очень повезло. Я тебя догнал на трассе и поцеловал в крыло. В тачке ты сидела, блонди из моей мечты. Сразу понял, не уйти мне от своей судьбы, а ты? Я девчонка супер, я танцую в модных клубах. Я гоняю фуры и вожу навоз на клумбы. После вернисажа посещаю я театр. Я веду в Караганду свой рефрижератор. Еду за солярой и буксую в глине. От такой работы закипает кровь. Еду я в солярий и по магазинам. Разные заботы, но одна любовь. Пахну гарью и мазутом даже из-за двери. Я тебя своим считаю прирученным зверем. Я иду в натяг под горку где-то под мясом. Выжимаю 200 с лишним по Садовой с Паска. Я лечу без тормозов от Питера до Фиников. А я отрываюсь, я на Кипре под инфинити. Валиваю коксу от Москвы до Бреста. Ну как так оказалось, что я твоя невеста? Oh, no! Еду за солярой и буксую в глине. От такой работы закипает кровь. Еду я в солярий и по магазинам. Разные заботы, но одна любовь. Еду за солярой и буксую в глине. От такой работы закипает кровь. Еду я в солярий и по магазинам. Разные заботы, но одна любовь. Еду за солярой и буксую в глине. От такой работы закипает кровь. Еду я в солярий и по магазинам. Разные заботы, но одна любовь. She's a dame that likes to make money fast. Only got time for dough and no laughs. All the boys swoon, they want more. Little do they know she's a certified whore. No time for love, no time for wine. Give me a cigarette, now ain't that nice? Can't stick around for too long. Cops on my trail, gotta hurry home. No time for love, no time for wine. Give me a cigarette, now ain't that nice? Can't stick around for too long. Cops on my trail, gotta hurry.
Bueno, bukatutzat ematen dugu orduan, zati hau? Bukatutzat ematen dugu? Ez diguzue lan handirik eman, egitea esan. Bueno, ez dakit denborak ondo edo gaizki kalkulatu ondian, bueno, asko gea. Bueno, visualizatu da egitura zein zan, ezta? Bai? Eta teoriz, guain denok espertoak izan beharko ginateke, bost egitura hauetan, ez dakit lortu dugun edo ez, baina, bueno, hau zan. Eta hau bai izan dela, bueno, berdinen arteko irakasi ikaskuntza, ezta? Azken finean, guk egin duguna, indetena kasu honetan izan da, egiturak pixka bat azaleraztea, gehiago ez dizuet esan talde nominala edo zertan datza, oizuek zuen artean ikasi dezue. Bai? Bueno, azkenengo pausoa emango dugu. Pasako dugu, laugarren dimentsioko teknika bat, nasaren jokua. Ez dakit ezautzen dezuen, ala ez. Bueno, zergatik hau, zeta honek badauka emaitza zehatz bat. Orduan, ondorengo, epe. Sus. Bueno, jonitzaita hau. Bai, bueno, barkatu, Bai, bakoitzarentzat bat, eta mantenduko ditugu oinarrizko taldeak, bai? Bueno, hemen kontzeptua oso simplea da, baina ea ondo esplikatzen naizen, zati baditu bere... Joko honek, edo egitura honek dauzka, bi zati. Lehenbizikoan, bakoitzak egin behar du banaka. Esplikatuko dizu ez zer hain zuzen ere, banaka. Eta gero, egin behar dezue taldeko ekoizpena. Lehen egin duen bezala. Adostu, batek ingo du, emaitza bat emango du, beste batek beste emaitza emango du, orduan dida batian taldeka, egin behar dezue taldeko emaitza. Ikusiko du zeri buruz, Bale? Bueno, deno daukaguia, horria? Bale, bueno. Pedro, itziazu, mesedez. Gauza da, bost astronauta, ez daukazu idatzita, nik irakurtzen dizuet, bost astronautaz osatutako talde batek istripua izan du. Izan du espazio-ontziarekin ilargilean, eta espazio-ontzirik atera egin behar izan dira. 300 kilometro egin behar dituzte oinez. Harik eta lurrera eramango dituen beste ontzi batera iritsi arte. Joan behar dira, toki batetik, beste toki batea. Eta dituzte zenbait gauz, 15 gauz. Pospolokaxa, jaki konzentratuen lata, eta bar. Bai? Baina, bueno, jarri behar ditugu lehentasunak. Ezin dituzte denak hartu. Orduan, mesedez, ea ondo esplikatzen naizen, zati konsigla importantea da hontan. Banaka egin behar dezue, jartzen duen bakoitzaren aurre sailkapena izeneko zutabean, ezkerreko zutabean, segitzen diazue? Esplikatzen naiz, hor jarri zazue lehentasuna, adibidez, banaka, norbaiti okurritzen bazaio, pospolokaja dela lehenbizikoa, jar dezala, bat. Bigarrena baldima da, ez dakit, askena, uin ultramotzen igorgailua, jarri ezala hor, 2, eta bar, bai? Osea, importantena izango da, lehenbizikoa. Bigarrena, eta importantzi gutxi duna, 15 dira uste. Bale? Orduan, mesedez, ingo dugu, baina dida batian, ez da gauza hemen, banaka ingo ezue mesedez, eta bakoitza jarriko du bere emaitza, bakarrik, zutabe hori beteta. Hoi bakarrik, ados? Baina hoi egingo dugu minutu pare batean, Gehiago ez. Eta bakoitza berea, Bakoitza berea. Bale? Hau ez da taldekako lana, Hau da banakakoa. Orduan, iten bakoitzak eukiko du zenbaki bat.
ez du perfekzio bilatu behar euntan, En fin, lasai. Bueno, 15 segundu. 15 segundu, Barkatu, baina, bueno. Bueno, aurra egiten dugu? Ez gehiagi mareatu, En fin. Bueno, orain, taldeka adostu zazue eta idatzi taldearen sailkapena 3 zenbakiko zutabean, zuena, taldena, amore mantzazue, amore mantzazue taldekiden artean, eta osatu zazue taldearena. Ados? Seguro asko diferentea izango da. Zera, hemen ez da ero sortzen badira argudiatzen.
Ja. Bueno. Minutu pare bat. A ber, mesedez, barkatu. Ematen deu minutu bat gehiago? Venga, bat erdi, venga. Ja. Bukatuko dugu laizter edo gero azalpen gehiago eman behar dituzu? Eske kanpoko neska galetu dit aber zuritzen bukatuko genuen. Nik uste 20 gutxirako bukatuko da, 25, 20 gutxirako, bai. Bai. Arratsaldean lauretan hasten dela, Bueno. Bai. Baude. Bueno, ordun, bakoitzak bere paperean idatzi du bere banakako emaitza. Bueno, bere hasieran berea. Bai? Lehenbiziko zutabean, ezkerreko zutabean. Bat zenbakia duen zutabean eta 3 zenbakia duen zutabean taldekoa. Ados, ezta? Bai, ordu, ni guain esango dizuet, zein dan emaitza nasak esan da nunbait. Eta, esplikazio guztia, azalpen guztia emango dizuet, Ordu, nik emandakoa, jungo naiz poliki goiti bera esaten. Eta jartzen dezue, nun jarri behar dezue? Ba, bigarren zutabean, goiti bera, eta laugarren zutabean. Bietan jartzen du nasaren sailkapena. Hau da, honek badu nunbait, bere logika, bere emaitza. Zer egin behar dezue gero?
diktatzen dizuet, kopiatzen dezue eta bete behar dezue bi zutabe. Ados? Orduan, jartzen du A aldea. Ze konparatzen du A aldea? Nasak emandako emaitza banakako emaitzarekin. Batian asaltzen baldin bada bat eta bestian 15, intzazue kenketa. Igual dio 15ken bat edo batken 15. 14 jarri zazue. Beti positiboan, bai? Eta B taldea, ze konparatzen du B taldeak? Konparatzen du taldekako lana nasaren taldekako soluzioa, nasaren soluzioarekin alegia, bai? Eta hor lortuko dituzue kenketa guztiak. Esplikatzen naiz? Zeingo ezue gero, kenketa guztiak batu eta lortuko ezue guztira A. Eta kenketa guztiak, eskubiko kenketa guztiak berriro batu eta lortuko ezue guztira B. Orduan, zein izango litzateke emaitza logikoena? Ba, guztira B izatea, guztira A baino txikiagoa. Hau da, taldekako lana, bueno, ba, hurbiltzen da gehiago benetako soluziora. Ados? Ea hoi visualizatzen deun. Bueno, orduan goiti bera, irakurriko izkizuet, emaitza, hasiko naiz, poxpolo kaja, eta emango izuet zenbaki bat. Eta zenbaki jarri zazue, ba, orduan esan deu, bigarren eta laugarren zutabetan. Ados? Venga. Poxpolo kaja. 15. Jaki konzentratuen lata. 4. 20 metro nailon soka. 6. Aurra iten dut. 20 metro karratu. Jauzgailu arropa. 8. Su eramangarria. 13. 7,75 milimetroko 2 pistola. 11. Lata bat esne hauts. 12. 15 litroko 2 oxigeno bonbona. 1. Bingo bat ematen du pixka, bai. Izarren mapa. 3. Karbono dioxidoa duten botilaz betetako txalupa pneumatikoa. 9. Iparrorratz magnetikoa. 14. 20 litro ur. 2. Utxean erratzen duten bizi seinaleko 4 kartutxo. 10. Bai. 10 esan dute, eskena. Lehen laguntzako maleta, 7. Eta uin ultramotzen argailu igorgailua, 5. Bueno, hain zuei dagokizue, kenketak egitea eta kenketa guztia batzea. Bai. Zer logika du poxpolo kaja? Oxigenoa ez da, jarrilean. Oxigenoa ez da, ezin da, arretzeko oxigenoa behar dezu. Amamos da gutxiena da. Claro, bai. Eta nik beti nire buruari galdera egiten dut. Benetan nasak esan du hau. Ez dakit, hori ez dakit. No me atrebo a tanto. Bai. Behintzat, poxpolarena oso logikoa da. Eta oxigenoarena baita ere. Bai, bigarrena. Pare bat dinutun bukatzen dugu. Bueno, zuek esango dizue, ondo atera zaigun, ala, en fin, denbora gutxi utzi dugu, Ez da zuen guaintekan. 53. Hoi. Asmatu inditu. Zenbat? Kenketak inberrit duzue, hemen jarri, 3. Horiek hemen jarri. Bai, bueno. Ondo atera da?
Edo alderantziz. Ez deuden egin, baina, bueno, berdinak hartuta. Ah, vale, bueno. Vale, en fin. Harin xamargoaz guain, baina, bueno. Ondo atera da? Bai, edo alderantziz. Ondo. Bueno. Bukatzen daia, Bukatzen daia. Bueno. Ondo atera? Ondo atera zaizue? Esan zazu bai ez. Bueno. Honekin visualizatzen dugu, hoi, leheno esan dugu. Esan duguna, ez da, taldekako lana, hobegoa, kalidadea handigoa izaten dela lan individuala baino. Bai, eta utzi jazuia bukatzeko, alako laburpen bat egitea. Zer ikusi du, eremua. Norbaitek galdetu dit, baina ikusi ditugu bakarrik zazpi egitura. Ikusi ditugu, ez da? Bost dimensioko, baina, ez dakit zazpi edo sortzi askenien izan dira. Beste guztiak egongo dira iota, dinamika, bai. Pedrok esaten teknika esan dut, dinamika dira. Bai, eskerrik asko, Pedro, bai. Ikusi ditugu, sortzi dinamika, eta norbaitek galdetu ditu, baina eske besteak ez aldia erabiltzen, bai, erabiltzen dira. Baina, hau operatibo egiteko, sortzi aukeraten ditun, zazpi sortzi. Beste guztiak egongo dira web horrian. Ego indikan nik ez dakit nun daun, baina jakingo dugu ikastoraren bukaeran. Bale? Bueno, dimensioetan oinarritu geha, ezta? Zailkapena egiteko eta egiturak dinamika barkatu aztertzeko garaian. Ikusi dugu hasieran tresna, diagnostiko tresna, nolabait esan dizuetenean burua jartzeko zuen ikasgelan, bai? Eta zer da ikasi duguna, teoriz ikasi duguna, ikasi ditugu eremuko dinamika batzuk, baina zeren bitartez ikasi ditugu? B, dinamikako ereduen bitartez zer erabili dugu? Buru hausgarria eta irakurketa partekatua, bai? Eta kontenidoak, edukiak izan dira dinamikak, bai? Eta gure rola ikusi dezue pixkat, hau da ikasketa kooperatiboen zatitxo bat. Azken finean gutz ere egin dugu, bideratu, dinamikak nola aplikatu behar diran, azaldu, hori da indetena, gehien bat, ezta? Eta zuek egin dezuela, lana, hau bai izan dela, berdinen arteko, ikaste prozesua, iruditzen zait. Hori da nolabait bizualizatu nahi genuna. Bai, ez esan erretoriai, aholkulari hori parrezka egon diela hemen, eta ni lehiotikan begiratzen, eta honen bestez bukatzen dugu saioa. Bale, mila esker. Bai, bale. Barkatu, arratsaldian lautan hasten gea, lauretan hasten gea, bai? Bihar goiza bakar. Bueno. Take way more than half of what we made. Would you please leave some?